Egunon, ekainak 15 asteazkena, zahartzaroko abusu eta tratu txarren kontzientziaziorako munduko eguna. Gaurko egunez, 1984ko ekainaren 15ean, Hernani borroka eremu bilakatu zen. Goizaldean Guardia Zibilak etaren adarra komandoaren aurkako operazioa abiatu zuen, etxebizitza batean lokalizatu ostean. Juan Luis Lekuona, Elorriaga Katu eta Agustin Arregi Perurena Txuriak beren etxebizitzako gela batetik tiroka erantzun zieten. Galindoren aginduetara poliziak eraikina inguratu eta granada bat barrura botata kiskalita hil ziren. Kalean tiroketak asaldaturik herritarrek protestan aurre egin zieten Guardia Zibilei. Arregiren hilkutxa Hernaniko udaletxeko osoko bilkuran jarri zuten eta hilerrian polizia kargatu egin zuen. Kortatuk, Hernani 15.6.84 abestia egin zuen gertaera hau oinarri hartuta.